Bueno, lehen esan dugu, hauteskundeen emaitzen ostean, lehen indar municipalista EH Bildu da, zinegotzitan igo dugu, udaletan ere bai lehen indarra izatean, lehenengo kapituloa larun batontan ikusiko da, udalen osaketan, zer ikusiko da larun batontan? Ba, ikusiko da EH Bildu gero eta udal gehiago gobernatzen dituela, ez? Badakite egongo dela gehien bat eta lehen aipatu izan dut, ez? Irudi bat egongo da pentsatuz, hainbat udaletan, ez askotan, egongo direla gehiengo alternatiboak, berriro dio, PP eta Voxekin, kentzen digutenak Durango adibidez, ez? Eta hori izango da proiektatu nahi dena, baina horrek ezin du izkutatu gauza bat, eta da, guk irabazi ditugu hauteskunde municipalak egu Euskal Herrian. Eta dat hori ezin daiteke izkutatu, hori horrela da. Gero egon daitezke, batalla txikiak hainbat herrietan, eta bar, baina ez dezagun galdu perspektiba. Guk irabazi ditugu hauteskunde municipalak Euskal Herrian, ego Euskal Herrian kasu honetan. Eta horrek emango digu aukera asko, gauza asko egiteko eta udal asko kudeatzeko, eta bar, mankomunitatea gobernatzeko, eta bar. Eta beraz, aurrera goaz, abante goaz, bagoaz, eta pazientzia horrekin eta lasaitasun horrekin eta serenidade guztiarekin ikusi behar dugu argazkia larun batekoa. Beraiek nahiko dute, nola baitere, bueno, episodio batzuk azpimarratzea larun bat horretan. Larun bat horretan, hainbat eta hainbat herrietan, Euskal Herria Bildu gobernua hartuko du. Beste batzuetan, kenduko digute, lasaitasun guztiarekin hartu behar dugu. Beraiek azaldu beharko dute zergaitik egiten duten hori. Eta esaten dut, legitimoa da. Bueno, PNV eta PSOE-rena legitimoa izan daiteke. PP eta Voxekin egitea legitimoa da. Bueno, azaldu dezatela. Baina berriro diot, ekuazio hori PP eta Voxeraino heltzen baldin bada, ni abertzale izango balitz, ero republikano eta sozialista, nik uste dut, ba zailtasunak eukiko genituela alakorik azaltzeko. Berriro dio, gu prinzipioak ditugulako eta agian horrek gauza batzu zailago egiten dituelako. Baina nik uste dut argazkia izango dela, hori, hau da, episodioetatik aratago, Euskal Herria Bilduk irabazi ditu hauteskunde municipalak ego Euskal Herrian. 400.000 pertsona daude Euskal Herri osoan, babesten dutenak ezkerreko eta independentista den proiektu politikoa. Gelditu gaitezen horrekin, eta gainera, udal gehiagotan gobernatuko dugu, eta gainera, proiektu vanguardista gehiago martxan jarriko ditugu, eta gainera, hemendik lau urtetara berriz ere ikusiko gera elkar. Eta nik konbentzituta nago, hainbat udaletan gertatu den bezala, Andoainen, Pasaian, Lezon, orain kentzen dizkiguten batzuk berreskuratuko ditugula gehiengo absolutuarekin. Zeren eta jendeak azkenean, nola baitere egingo duen kalkulua da, hemen badagoela alde bat nun boterea jartzen duen helburu gisa, eta badago beste alde bat jendearen bizimodua eta Euskal Herriaren burujabetza eta bizimodua hobetzeko dagoena politikan. Eta nik jendearengan konfiantza osoa dut, herriarengan konfiantza osoa dut. Eta beraz, lasaitasun horrekin ikusiko dut, ikusi beharko genuke nere ustez, larun batean gertatuko dut.